Gaur Euskal Herria Bilduko ordezkaritza bat, hona Kataluniara etorri gara, diada eguna ospatzera Kataluniako lagunekin. Gure babesa eskaintzera eurei eta hemen Katalunian dauden eragile sozial ezberdinekin harremanak sendotzeko eguna da. Eta diada egun on bat opa diegu guztiei. Aurtengo diada aurrekaririk gabeko testuinguru berezian ospatzen ari gara, Espainiako estatuan gobernu aurrerakoia osatzeko aukeraren aurrean, independentistok aukera historiko bat daukagulako, eta aukera da indarrak batzea eta agenda partekatu bat adostea. Euskal Herriko eta Kataluniako gizartearen aldarrikapenei erantzungo dien agenda bat. Partida hau alkarrekin egitea, jokatzea da Euskal Herria Bilduren apostua, horrela ziur gaudelako urrunagora iritziko garela. Independentistak inoiz baino erabakigarriagoak izango gara Madrilen, eta indar hori erabiliko dugu orain arte bezala aurrerapen sozialak aurrera ateratzeko, baina ganera uste dugu badala garaia egungo markoa agortuta dagoena gainditzeko, nazio aniztasuna aitortzeko, gatazka politikoen judizializazioarekin behingoz amaitzeko eta estaturik gabeko nazioen erabakitze eskubideari ateak irekitzeko bada garaia. Uste dugu legegintzaldi hau azkenean hastera badoa, nazio aniztasunaren legegintzaldia izango dela, eta guk abiapuntu positibotzat ikusten ditugu, momentu honetan mahaiganean dauden proposamen guztiak, arazo politikoak, beti esan dugun bezala, konponbide politikoak behar dituztelako. Azkenik, dei bat egin nahi dugu alderdi sozialistari eta Sumarreri une historiko hau aprobetzatzeko, behar dan maila emateko politikoki eta daukaguzan lurralde arazoei irtenbideak eman behar dizkigula danon artean, eta negoziazio honetan uste dut merezi dauela ausardiaz jokatzea. Gobernatu nahi badute, uste dut erantzun behar zaizkiela momentu honetan independentistok daukagun behar izanei, eta gustatu ala ez, uste dugu hori dela hauteskundeetan, azken hauteskundeetan uztailean hautestontziek esan diguten mezua, eta beraz ahalegin guztiak egin behar dugu, eta lehen zona da moduan maila beste barik, eskerrik asko.